Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez magazinera, gaur maiatzaren 12. eguna dugu, hortzilarean, eta gaurkoan ere magazinean bi elkarrizketa izanen ditugu. Lehenik eta behin Maite Lasarterekin egonen gara, bera Aslana elkarteko kidea da, teknikaria, elkarte hau Nafarroako Ardilatxen elkargoa da, eta hain zuzen ere igande honetan, maiatzaren 14ean, Arruitzen egonen dira lekun berrin bertan eginen den enkante batean. Zertarako? Bueno, bertan azaleratuko dituzte, bertan izanen dituzte enkantean latxa arrazako 40 ahari onenak izan ere, elkarte honek hain zuzen ere hortan egiten du lan. Aharien genomikan beti ere, ardi arraza honen genetika, hobetzen joateko eta horrekin produktibitatea eta bestelako kontuak hori azalduko digu, hain zuzen ere, zein den egiten duten lana. Bigarren elkarrizketan berriz, hauteskundeak izanen ditugu hizpide eta kasu honetan Antxoaingo EH Bilduko alkategaia izanen dugu gurekin solasean, bera Marta Diez da, eta aurten aurkezten da lehenengoz alkatetzara. Bera ezagutzeko aukera izanen dugu, eta horrekin batera, EH Bilduren programa Antxoain herrirako. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1912 urtean Blanco y Negro aldizkarian publikatu zen Espainiako lehen koloredun argazkia. Maiatzaren 12an, 1932an, Estatu Batuetan hilik aurkitu zuten Charles Lindbergh abiadorearen semea bere gurasoen etxetik gertu. 1940 urtean Alemania, Frantzia inbaditzen hasi zen, maiatzaren 12an. Eta egun berean, baina 2008an, lurrikara batek 70.000 hildako eragin zituen Txinan hego mendebaldean, epizentroa Sichuan probintzian zuelarik. Ikus dezagun baitere asteburuko agenda. Larun batean, Kondestable Zibiboxean, 8:30 6:30 aurrendako sormen gunea Tokio Arroxa lantegiotan aurrek hainbat teknika eta material izanen dituzte lehengai, beren marrazkiak landu eta aurkitzeko, beren sormenak garatzeko, eta era berean lantegi bakoitzean dauden sorpresa ugariak topatzeko. Kantaldia Jan Michel, Beda Xagar, Mikel Arotze eta Michel Etxekoparren eskutik Kondestable jauregiko patioan eguerdiko 12etan. Baitere euskara ofiziala aldarrikatzeko manifestazio orokorra deitu dute Iruñean goizeko 12etan baluartetik. Eta Ibilbedi taldeak Goldea kaleratu berri duen diskoa aurkeztuko du Nafarroako Antzerki Eskolan atxaldeko 7etan. Igandean, herri urrats izanen dugu Senperen, 9etan hegoalde ikastolatik autobusa aterako da. Eta goazen gaurko egunkarien azalekin. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian hilketagatik zigortutako 7 lagunen presentziak kanpainaren hasiera tenkatu du. Zisen inkestak gehiengo aurrerakoi berri bat aurreikusten du Nafarroan, eta Barkos da berriz ere balorazio onena jaso duen hautagaia. Txibitek dio preso ohiak sartzea legezkoa dela eta Esparzak lotxagabea dela EH Bildurekin ituna egitea. Geroa bai irabaztera atera da gobernu ausarta gidatzeko. Alderdiek profil baxuko kanpaina aurre baten ondoren, bilatzen dute botoa parte hartzea ezezaguna denean. Argazkian, Juan Carlos Unzue ageri da. Eta bertze berri batzuetan, arrotxapean eraildakoak labankada jaso zuen bihotzean. Baitere produktu ekologikoak esportazioa bultzatzen ari dira, eta udalaren men ez egite judizial batek mailaren agurra mindu edo zaildu du. Diario de Navarran argazkian Nafarroako gobernuko hautagaiak sadarren baloiei ostikoka. Izenburuan eta orain hauteskunde finala dator. Nafarroako gobernua eta udalak aukeratzeko maiatzaren 28ko kanpaina hasi da. Berri gehiagotan, legealdiko tentsioa nagusitu da Lizarrako eztabaidan, Txibitek legezkotzat jo ditu zigortuak dituzten Bilduren zerrendak, baina Esparzaren ustez, presidentearen jarrera ez dator bat PSOEren ikuspegi kritikoenarekin. Gara egunkarian, argazkian Joseba Siron, Arnaldo Otegi eta Laura Aznal ageri dira. Lerroburuan, Iruñeak, Gipuzkoak eta Gasteizek kanpainaren hasieran jarri dute arreta. Kanpaina aurreko formalismoak gaindituta,
hautagaiek botoa eska dezakete. Datozen 2 asteetan eginen dute, inoren botoa erakarri eta ez galtzeko. Laura Aznal EH Bilduko hautagaiaren hitzak, hemen zuzenbidea eta zerbitzu publikoak zabaltzen dira. Berri gehiagotan, lehen mailako arretaren egoerak alarma pizten die profesionalei. Berria egunkarian, Iruñean eta Gasteizen ekin diote udal eta foru hauteskundeetako kanpainari. Arabako eta Nafarroko hiriburuetan espero da alderdien arteko lehiarik estuena udal funtzionarioetan. Eskuina zatiturik Nafarroko parlamentuko hauteskundeetako emaitza inoiz baino irekiago dago. Argazkian protestak Gazako kaleetan eta izenburuan Saminak ez duetenik Palestinan. Aste artetik gutxienez 28 palestinar hil dituzte aire erasoetan. Gazatik jaurtitako suzirietako batek israeldar bat hildu. Argazkian metalgintzako ituna egin dute Adegik, Elak eta UGTek. Baitere, bero handiko egunetan ezin izanen da kalean lan egin. Eta Euskal Herria Irratiak hitzeko berri nagusian, aurkakotasunak argiki finkatu dituzte alderdiek kanpainaren hasieran. Kanpainako lehen ekitaldietan nahiko agerian utzi dute alderdiek norekin baliatu nahi duten aurkakotasuna, erran nahi baita norekin lehiatu nahi dituzten botoak edota noren kontura irabazi nahi dituzten. Baita ere, abiatu da hauteskunde kanpaina, bertze berri batean, eta azkeneko berrian, Iker Mariezkurrena Berriozarko EH Bilduren alkategaiaren hitzak elkargune bilakatu nahi dugu orain bitan zatituta dagoena. Atzo bertan hemen egonen ginen solasean magazinean, igande honetan dugun hitzordu batez, zehazki Larraunen izanen dugu, hortzen Arruitz herrian feria bat, igande honetan, eta bertan izanen dugu, produktu lokal jasangarrien azoka bat, baino ez bakarrik hori, bertze kontu berezi bat ere izanen dugu bertan, Ahari Latx genomikoen bigarren enkante nazionala izanen dugu, ganden urtean izan zelako lehendabizikoa, eta aurten bigarrena. Atzo kontatzen ziguten, guztionen antolakuntza nolabait ere 3, ez? Hanka nagusi egon direla, Zedernagara lurralde batetik, baitere Larraungo udalerria eta bertzetik Aslana, hain zuzen ere, Ardi Latxen asoziazioa, ez? Nekazal asoziazio hori, eta gaur nahi izan dugu pixka gehiago horretan sakondu, eta horretarako, hain zuzen ere, Maite Lasarterekin, bertako teknikariarekin, egonen gara solasean. Beraz, lehenik eta behin, atxaldeon Maite, mila esker gurean egoteagatik. Atxaldeon. Aipatzen genuen, Maite, hortzen, badugula hitzordua igandean, bertan egonen zara zure bai. Bai, noski. Bueno, bihar goizetik jasiko gara antolakuntzan, baina, eguna berez igandean da goiz-goizetik ekarri eramango ditugu ahariak ikusgai egoteko eta, eguerdira arte hantxe egongo gara bai. Bantxen hitzordua, galdetu nahi nizun lehenik eta behin Maite igual pixket kokatzeko. Elkarte hau aipatzen genuena, zer den eta zein izaten den, orokorren pixka zuen jarduera, zertan ibiltzen zareten? Aslana, Nafarroko Ardi Latxa elkartea hartzai elkarte bat da. Gaur egun 82 hartzaik osatzen dute, eta Nafarroan Ardi Latxa dituzten edozein izan daiteke gure bazkidea. Egia da egiten dugun lana, Nafar gobernuaren aldetik errekonozimendua dugu Latxaren liburu genealogikoa eramateko. Eta hori Nafarro mailan guk bakarrik egin dezakegu. Eta gero, badago beste elkarte bat ere Latxa mailan Gipuzkoan, beste bat Bizkaian, beste bat Araban, eta denek osatzen dugu konfelak, konfederakuntza, eta horrek ere badu ministerio aldetik liburu genealogikoa kudeatzeko baimena edo... Eta, zer egiten dugu? Gure lan bereziena da gure Latxa arrazaren hobekuntza programa kudeatzea. Horretarako dugu liburu genealogikoa eta ardien ekoizpena ere guk kontrolatzen dugu. Gure Latxa arraza batez ere esnearen hobekuntzan lantzen dugu, eta hilabetero joaten gara hartaldetara, ardi hoberenak non dauden neurtzera, eta hortik baditugu inseminazio zentru batzuk, ari hoberenak ara eramateko, eta hori, Latxaren hobekuntzan lan egiten dugu. Pasatzen zenuen hor gakoa badirudia, itzen dizudanarengatik ez, liburu
hori dela, ez tegit hortaz pixka gehiago kontatzen aldi guzun, zer Bueno, da hori? Bai, liburu genealogikoa zer den, guk bakoitzek dugun arbol genealogikoa edo zoiz genealogikoa bezala, baina ardietan. Guk 30 urte daramagu, Alatxaren liburu genealogikoa kudeatzen, orduan, horre registratzen da animali bakoitzaren historia guztia, aita, ama, aiton amonak, eta ardi bakoitzaren ere ekoizpena noiz umetu den, zenbat esne eman duen hilabete bakoitzean, eta azkenean zer da, datu pilo bat. Ardi bakoitzaren datu pilo bat, genealogikoak eta produktiboak. Praktikan Excel, handi bat, ez? Bueno, Excel baino gehiago, Access edo, kontutan hartu gaur egun azlanan 200.000 ardi baino gehiago ondatuak ditugula, orduan servidore potente bat dugu, eta informatikan ez nahiz oso aditua, baina ez dela bereziki pixka motz gelditzen zaigu. Ez dela motz geratzen da bere. Bueno, aipatzen genuen pixkete honen aritik, hain zuzen ere, baduzuela ikandean itzordu hau, eta hor egiten da, enkante hau, ez, arilatx genomikoen enkantea, eta, pentsatzen dut honen aritik doala, hau da, hobekuntza horretatik, ez, eta ez dakit ongi zer den, pentsatzen dut hor egonen direla, ez dakit, ahari genetikoki interesgarrienak, olako zerbait? Hori da. Azkenean esaten ginuna liburu genealogikoak kudeatzen dugu, eta hor genealogia eta ekoizpenen datuak ditugu, baina azkenean guk nahi duguna da jakitea genetikoki ardi horrek edo ahari horiek zenbat balio duten, ez guk lan egiten dugu genetikan. Arraza hobetzen, baina genetika aldetik, ze, animali batek dauka genetika eta aldi berean, ekoizpeneko ambientea, ez? Baina guk lan egiten dugu bereziki genetikan. Urrengo belaunaldira ze geneak transmititu behar ditugun. Eta orduan hori dena nola kudeatzen da, hor datu guzti horiekin, azkenan esaten du animali honek balio du gehi, honek kenamar, konparaketa bat, ez? Hori azlanan dauden ardik guztiek badute balio hori, balio genetiko hori. Baina egia da ere duela 2 urte, ezarri genuela gure hobekuntza programan genomika. Urte asko daramazkigu hori ikerketan, eta medikuntzan adibidez genomikari buruz ere asko entzuten da, ez? Orduan genomika gure kasuan nola erabiltzen dugun, ahari hauek, igandean enkantea jarriko ditugun ahari hauei, odol lagin bat hartu diegun, eta bere ADN-aren 50.000 puntu aztertu ditugu. Eta informazio hori gehitu dugu, liburu genealogikoan dauden datu guztiekin, eta orduan, esan dezakegu, enkantean jarriko ditugu ahari horien balore genetikoa, ziurtasun handiarekin esan dezakegula, gehi 30 dela, edo gehi 40 oso onak direla. Azkenean, guk beti esaten dugu, ez, animali bat ahaztea, ona edo txarra izatea esnetarako kostua berdina da. Orduan, jokatu behar dugu ahari honekin etxeetan, ahalik eta hoberen izateko. Eta ahari hauek plus hori dute. Guk salduko ditugun ahariek badakigu aita eta ama osonekoak direla eta beraien geneak ere aztertu ditugu eta badakigu esnetarako onak direla. Orduan, hori edozeinek ere ezin du esan, ez? Badakigu hartaldeetan ahari onak daudela, baina bere alabak ze esne ematen duten ikusi arte, ezin da jakin ziurtasunez. Eta gure kasuan, bere genealogia guztia jakinda eta ADN-ko froga eginda gero, egia da ziurtasun handiarekin erosi daitezkela ahari hauek, ze badakigu esnetarako onak direla. Kasu honetan, ahariak batzen dire erdigunean, ardiak ere garrantzitsuak dire zentzu horretan, erran nahi dut, ez? Ardiak ere izanen dituenak, ez? Bere ondorengoak, hoien geneak aztertzea ere interesgarria da? Noski, begira, beti esaten dugu, individuo batean edo gizaki batean, guk jasotzen ditugun geneak, amarenak erdiak dira, eta beste erdia aitarenak, beraz, individuo bakoitzean, berdin da, hain garrantzitsua da ama edo aita. Baina egia da ere, poblazio mailan, ahariek askoz garrantzi handiagoa dutela. Ze bere bizitzan ardi batek, ardi on bat baldin badugu hartaldean, bere bizitzan utzi dezakegu 5-6 alaba gehienez, 5-6 urterekin ardi bat zahartua dago, ez? Baina ahari batek berriz izan ditzazke 100 alaba. Hartalde batean egoten da ahari bat 50 ardiko edo 50 ardiko
Orduan, esaten duguna da, poblazio mailan ahari bakoitzak usten duen aztarna genetikoa ardi batek usten duena baina askoz handiagoa dela. Nolabait aukeratu beharko bazenu, ez? Hartalde batean ardi arrason bat izan edo ahari arrason bat izan, ahari on bat izatea hobea da, ez? Hori da, aharien aukeraketa beti egin behar da hartaldean dagoen edo poblazioan dagoen hoberenetarik. Zu kontutan hartu guk orain, enkantan jarri behar ditugun ahari hauek dira, ez Nafarroan bakarrik, baizik eta latxa mailan gure ardien 10% hoberenetatik jaiotako ahariak direla. Beraz, ardietan noski egin dugu aukeraketa bat, 10% hoberenenak, baina gero ahari horiek hurrengo belaunaldian utziko duten aztarna oso sakona izango da. Horregatik, bai, aharien aukeraketa oso garrantzitsua da. Kasu honetan, badakit 40 ahari egonen direla bertan, ahari guzti horien nola erran, hobekuntza genetikoa edo ekartzen duten hobekuntza hori, esne ekoizpenari, produktibitateari dago begira, edo badire ere bertze ezaugarriak hobetzen dituztenak ahari. Hori da, guk lehenengo aukeraketa bai egin dugula esnearen arabera. Bere aita eta amen esnea emateko almena ikusiz. Egia da ere, gero guk teknikaria joan garela, ahari horiek ikustera, jaio eta hilabete batera, eta orduan hor gero ikusi dugu amak ze errapea daukan, ahariaren morfologia ere bai, begiratzen dugu, latxaren morfologialik eta estandarra hobekien betetzea, baina hori bai dela esan dezakegu, bigarreneko baldintza bat, lehenengoa da esneetarako ona izatea, eta errapen morfologiarako ere bai. Bai, hori da lehenengo aukeraketa, eta gero ja, hortik aurrera, zenbat eta politago edo, hobeto ez da. Zalantza sortzen dit Maite honek, karo, zeren normalki naturan deus ez da izaten doainik. Orduan erran edut, ez? Alde batetik igual hobetzen duzuna, bertzen onbaitetik ere galtzen da, normalki olako orekak bilatzen ditu naturak, ez? Orduan, galdetu nahi nizun, hau ere ez alden pasatzen, hau da, lortzen badugu esne ekoizpena hobetzea, nonbaitetik ere galtzen dugu edo zailtzen da. Hori argi dago, eta horrekin ere, genetikan lan egiten dugu, kontu asko izan behar dugu. Eta zehazki esnearen kasuan gertatzen dena da, karaktere batean bakarri fijatzen bazara, noski beste batzuk agian korrelazionatuak egon daitezke, eta orduan horiek kalterako egitea. Eta esnearen kantitatea, genetikoki jakinda dago, esnearen kalitatearekin, grasa eta proteina portzentaiarekin korrelazio negatiboa duela. Hau da, esne batek zenbat eta ardi batek zenbat eta esne gehiago eman, mediaz esaten dugu ura gehiago duela, grasa eta proteina gutxiago duela. Orduan guk duela 20 urte ere hasi ginen, ja esnetan nahiko hobetu gendun, eta hasi ginen karaktere hori kontutan hartzen, laginak hartzen, eta horretarako ere baloratzen. Eta errapen morfologia ere ez dago zuzenki korrelazionatua, baina egia da 2-3 litro ematen duen ardi batek behar duen errapen mota, edo litro erdia ematen duena diferentea dela, ez? Orduan hori ere, esne asko ematen duen ardi batek ez badu oso errapea, oso ongi txertatua, edo erori egiten dela, ez? Eta horregatik, 3 gauza hauek hobetzen ditugu. Hobetzen dugu ardiaren esnea emateko ahalmena, baina 3 gauza horietan, kantitatean, kalitatean eta errapearen morfologian. Kontua da, hain zuzen erten zenengatik, ze puntotaraino hobetzen alda denetan, ez? Zeren justu erraten zuen nola baitere, ez? Hor dela oreka bat, eta orduen ere esnearen, ez? Ekoizpen handitz hobetzen baduzu, haizu kalitatea galtzen da, orduan, badirudi hor, nola baitere, oreka bat edo muga bat egonen dela hobekuntza horretan ere, ez? Bueno, muga... Karo, poblazio mailan hori horrela da, baina egia da ere, gero individualki, eta guk nola animali guztiak individualki neurtzen ditugu, badaude batzuk denetarako onak direnak. Eta hori ere, gertatzen da, ez? Orduan, horiek bilatu behar ditugu. Eta egia da ere, azkenean guk egiten duguna 3 karaktere horiekin indize kombinatu bat. Esnetarako hau balio du, esne kalitaterako hau, errapearako hau, eta bakoitzari ematen diogu pisu ekonomiko bat esaten dena, honei emango diogu 160ko garrantzia, honei 120 eta beste honei 120, eta orduan iristen gara zenbaki batera, eta orduan esaten du, animali hoberena 3 karakter hauendako hau da. Esnetarako hau, baina 3etan hoberena hau.
Bai, horrelako kalkuluak egiten dira, oso kalkulu konplexuak dira, eta horiek denak Neiker, Euskadiko ikerkuntza ikerketarako enpresa publiko batek egiten du, hor genetistak daude, eta ja hori beste maila bat da, hori ez da nik ez dut ranking bate eta nik esaten zein diren ardi hoberenak, ez. Guk datuak biltzen ditugu, eta gero oso prozesu konplexu baten barne, itzultzen diguten datua da, beira, honek esnetarako balio du hau, honek erraperako hau, eta hiruetan hoberenak dire hauek. Begira. Bai. Txene, zenbat gauza dauden horren atzetik, ematen du horra ari batzuk jarri dituzula eta izu bada hor atzetik. Bai, bueno, guk bereziki hori jarri nahi dugu balorean. Zenbait merkatutan eta, bueno, joaten bazara, eta egia da, sektorean ez dagoena, hori ikusten duela, ez, animali polit bat. Baina, guk balorean jartzen duguna da, animali horrek ADN-ean duena. Eta horregatik, karteletan agertuko da, informazio oso kompletua horren inguruan. Edertasuna ongi dago, baina, guretzat oso garrantzitsua da azkenean, ganaderitza hartzantza, ekonomiako alde bat da, eta hori jartzen dugu balorean ere bai. Gertatzen dena bertan, enkante honetan, igandean, horra agertzen dire 40 ahari, eta hor barnean batzuk ere hobeak izanen dire bertze batzuk baino. Hau da ez, hartzain gisa... Bai, batek agian balio dezake gehi 40, esan balore genetikoan, besteak gehi 35, bai. Baina, egia da ere, esaten duguna, gero hartzaileari ere gustatzen zaio, ariak ikustea horregatik eramaten ditugu ara. Ze, beste kualitate batzuk ere, hartzaile batzuei gustatzen zaie, luzeagoak, motzagoak, adardunak, ez, eta hori ere ongi dago. Guk garantizatzen duguna denak onak direla, baina horren barnuan esnetarako batzuk beste baino behar direla, baina, beste gauz batzuk ere, baloratzen baditu hartzaile, hori ere ongi dago. Eta berez ulertzen dut ere bai, igual egonen direla ari batzuk ekartzen dutela esne ekoizpena hobetzea bertze batzuk baino, eta bertze batzuk igual kalitatea ez, grasa eta nolabitere gehiago hobetzen dutela, eta orduan igual ere hartzainak hori baloratu beharko du, edo beharko luke behintzat, ez? Haizu nire hartaldean zer nahi dut gehiago, ez? Asko baloratzen dute, errapea morfologia ere hartzainik asko baloratzen dute, ze hori egunerokoan beraientzat errapen morfologia batek hartzai bati lan asko kentzen dio. Edo esango nuke errapen morfologia txar batek lan asko gehitzen diola. Ze azkenean, jeizteko rutina ez bada makinara ongi, ez bazai ongi heltzen, jeizteko rutina hausten da, eta 2 minutu egon behar duzu ardi horrekin, edo arkumea azterakoan, arkumeak ez du esnea hartzen, eta orduan arkumea zitu behar duzu bereziki, orduan hori bai dela zuzenean asko baloratzen dutena, bai. Maite, bertzera aldera bat, bakit historikoki gehien ez, hobetzea bilatu den ezaugarrietako bat, orokorrean abereetan ez, pentsatzu batez ere batzuetan, igual behietan eta bar, izan dela etxekotasuna, ez? Dozilitatea izango zena gaztereraz, ez? Nolabait ere lasaiagoak izatea, ez? Ez izatea igual sobera, ez? Violentoak edo asertzen direna gehiagi. Ez dakit hori ardien kasuan bilatzen den edo, bueno... Ardiak orokorren bakizu oso animali erreza dela... kudeatzeko, ez, egunerokoan. Ezagutzen dut bat eman diotela adarkada bat, Bai, baina egia da, adibidez, badaude batzuk oso ostikalaria direnak, eta ariak aukeratzerakoan batzutan hori ere, ez dugu liburu genealogikoan erregistratzen ardia hau ostikalaria da, egia esan da ez. Baina ari hauek aukeratzen noanean, bai, hartzaileek esaten izu, honek ez du ongi azten, batzutan izaten da ere, amak ez duela arkumea ongi azten, edo oso ostikalaria da, edo karakterea etzai gustatzen, hori ere kontutan hartzen da modu horretan, ez objektiboki neurtua dagolakoz, eta gero gure hobekuntza programan dozilidadea baino gehiago, orain bai begiratzen ari gerela rustizidadearen asuntua, longevitatea, aldaketa klimatikoarekiko adaptazioa, horiek dira gaur egun ikertzen ari diren karaktereak. Ikertzen esan nahi du, hori genetika mailan orain proiektu bat aurkeztuko dugu horren inguruan. Ze genetika aurrera begira egiten den zerbait da, eta argi dugu, gaur dugun ardia, mendiko 20 urtara, agian ardi horrek beste karaktere batzuk ere izan beharko dituela. Eta genetika oso mantxoko lan bat da, ez da, hau ematen diot eta batean karaktere hori du, ez.
baizik eta belaunaldi lantzen den zerbait da. Orduan, bueno, gauza horiek noski gero eta garrantzi handiagoa izaten ari dira ekoizpena baino. Eta hala ere, hobekuntzak sumatzen dire belaunaldi. Lortzen bautez, ahari bat esnekoizpen hobea duena, ja hurrengo belaunaldian zertxo bait sumatuko nuke, printzipioz. Bai, azkenean, bere genak transmititzen baditu eta guk adibez kontutan hartu, inseminazioarekin ere lortzen duguna da, inseminazio zentruan dugun ari onon batek izan ditzazke 200 alaba, orduan, esaten duguna, ez, ari horrek usten duen inpronta oso garrantzitsua da, orduan, joan zaitezke, egia da ere esaten nizuna, zenbat eta karaktere gehiago hobetu, gutxiago hobetzen duzu bakoitzarena, baina agian lortzen dugu ardi bat askoz ere konpletoagoa. Lan hau Maite erraten duguna orain, Excel ikaragarri hauekin egiten dena, informazio sistema hauekin, azken pentsatzen dut mendeetan edo historian zehar egin dela, begiratuz batez ere, ez? Bai. Orden, ardilatxaren kasuen ere pentsatzen dut, ala izan dela, hau da, hartzainek, ez? Egin dute lan hau urtetan. Bai, etzegoen talde lan bat, eta baina beti hartzaiak urtero erabaki behar du ze bildotxak utzi behar ditun aurrera. Azkenean, 100 ardi baldin badituzu, urrengo belaunaldian, eusten dituzu 20 bildotxa aurrerako, ez? 20, 15, orduan hor beti aukeratketa badago. Zeren inguran, bakoit lehen, aslana etzegonean, eta aslanatik kanpo dauden hartzaiek ere, beraiek gustatzen zaien bildotxen arabera. Baina egia da ere, hobekuntza horrek oso mantxoa dela, edo esan dezakegu, ziurtasun oso gutxikoa dela, zeda ojimetro esaten dena, ez? Eta batzutan ere, genetika eta ekoizpeneko baldintzak eta oso nahastuak daude hor. Eta orduan, lana sortu zenetik lan kolektiboa bat egiten du, hau da, gure hartzaien artean, denon artean erabakitzen da, zeri eman behar digun garrantzia, esaten duguna ez, esne kantitatea, kalitatea errapea, hori hartzaien esku dago hori erabakitzea, eta baina gero behin hori erabakita, denak buru belarri jartzen gara hortan, ez, neurtzen ditugu karaktere horiek, eta horra adibidez hartzaiek badakite, ari onon bat baldin badute, aslanak hartuko duela, eta adibidez enkantean jarriko ditugula, edo inseminazio zentrua eramango ditugula ordaintzen diegu, baina beraiek oso konstiente dira, elkarlan bat dela, eta ari on bat baldin badut ez dela niretzat izango baizik eta kolektiboarako. Eta horre baditu bere, espentsa gaur egun ere oso soziedade individualistan bizi gara, eta batzutan, esatezu zenbait hartzaik, hori asko kostatzen zaie. Eta, baina, egia esan ez dugula hori ulertzen da, eta nola emaitzak ere ikusten diren gero, esatezu, nik ari hau ematen dut, baina gero inseminaziotik, beste hartaldetatik datozen ari honak ere badatozkit, eta, ulertzen dute orokorrean, baina, hori da, zuk individualki hobetu dezakezu zure hartaldea, baina, aslanan egon da, hobekuntza asko sakonagoa da, datu askoz gehiagorekin lantzen dugulakoz, eta zu ere, aprobetxatzen duzu beste hartaldetan dauden genetika honetaz. Hori erraten diozu, halako hartzain bati, hau da bati, ez? Demagun nik badudala joen, ere hartaldean usten dut ari bat ikaragarri hona, eta erraten duzu baizu, gehan hau niretzako, ez? Eta nire etxeko hartaldeak eta hobetzeko, nola konbentzitzen dizu erraten baizu, denen eskura jarri. Bai, horrela da, badena bezala estatutu batzuk daude, urtero asamblea bat egiten da, eta hori da, ez dakit nola esan, el ABC, hori gabe zintzara aslanako bazkidea izan. Esatea, aslanan egotea eta pentsatzea ez, baina gero berenan niretzat izango da orduan ez dago hobekuntzarik. Hoberena, denendako izan behar da. Talde lana da, eta, baina hobekuntza hor dago ere bai, Maitzak ikusten dituzte, beraz, ez da inzaila ere hortaz konbentzitzea. Zuek egiten duzuen lan hau, aslanan, pentsatzen dut bertzea arrazekin ere, eta bertze tokietan egin izan dela eta egiten dela. Bai, noski. Nafarro mailan, Pirinekak badu elkarte bat, Aspina izenakoa, Raza Navarrak ere bai, Arana izenekoa, eta dena gaina bulegoa leku berdinetan ditugu, Afna Frison ez da bertako arraza bat, baina ere badu beste elkarte bat, eta gero galtzeko arriskuan dauden arrazek ere, badituzte beren elkarteak, Burgete, Jakanabarra, Sasiardik, oso liburu genealogikoaren kudeaketarako arraza bakoitzak badu elkarte bat. Sortzen ziren, zalantza bizket lehenagoko erraten genuen hangatik, ez? Hobetzen duzunen ezaugarri bat, ez alduzun bertze bat galtzen eta bar, ze puntotaraino beti segitzen duen izaten latxa arraza, ez? Pentsatzen dut erogonen direla ezaugarri morfologiko batzuk edo erraten dituzunak, eta horrek ezaugarritzen duela, ez? Baina, momentu baten
nolabait ere zure, ez dakit, enpeñoan sartzen bada, esne produktibitatea hobetzea, ez dakit, horretan igual gehiegi egiten baduzu, ez dakit arraza ez alden aldatzen arraza momentu berdina batean, edo. izango da, ze azkenean aita eta amak arrazakoak baldin badira, baina bai, bueno, beste izan daiteke gaur ezagutzen dugunaren ezberdina. Horregatik, bueno, niri garrantzitsua iruditzen zait, latxa edo arraza bat kudeatzen duguno, responsabilitatea altua dugu ere bai, ez? Ze azkenean egia da, bueno, aukeraketa bat egiten ari garela. Eta, etorkizunarako arraza, aldatzen joan daitekela, orduan, responsabilitateko lana da, eta, gauza asko kontutan hartu beharrekoak, noski. Latxa ardiaren, ez dakit, defentsak eta sustatzeak, atzetik duena Maite, zer da, hobe egokitzen dela gure paisaia eta gure geografiara, edo badu baita ere, zati bat ezagik nola erran, etnikoa, hau da erraten duguna, hau da gure arraza, hau da bertakoa, eta beraz kontserbatu behar dugu, baina gehiago balio kultural batzuen gatik akaso, ez dakit. Nik bi puntu horietatik oso ongi esan duzuzuk, ez? Alde batetik nik uste, guk mantentzen ez badugu galdu egingo delako, eta azkenean denok ulertzen dugu arte aldetik, ez, baldin baditugu, ez dakit, arte romanikoko ermita bat, ez dakit hori kontserbatu egin behar dela, gure arraza ere esaten da patrimonio genetikoa dela. Hor dauden gen horiek ez daude beste inun munduan. Eta hori noski mantendu behar dela berez, nire ustez. Eta aldi berean ere argi dago, latxa arraza horrelakoa dela gaur, hemen milaka urte dara mazkilakos, eta oso egokitua dago gure lurraldetara, eta orduan horrek ere plus bat ematen dio, bertan ekoizteko ardi hoberen alatxa da, eta hori ikusi da, ez, duela 20-30 urte saiatu ziren beste arraza batzuk, agian produktibitate altuagokoak eta, baina horiek ez dira inoiz egokitu gure mendietara, gure klimara, latxa berak ere ikusten baduzu behira ze artila daukan, ez, gure klimara oso ongi moldatzen ardi bada, eta ez da erreza, noski, aukerak eta selekzio natural bat egon da horre, eta gure lurralderako ardi hoberena da. Noski, orduan nik bi gauzoiek baloratzen ditut. Ehunka urtez egin da pixket orain zuek egiten zuen lan hori modu azeleratuan zuek. Hori da, bai. Hortzen, enkante hori izanen dugu, bertan, Arruitzen, aipatzen genuena, igandean bakizu hortik, Irurtzun eta Lekun Berrira bidean, eskuinera hartu eta herritxo horretan izanen dugu baita ere, aipatzen genuenez, azoka, bertako produktuen azoka, gainera irizpide zenbait dituen atzetik, iraunkortasuna, produktu sanoak, lokalak egitea, eta beraz egun interesgarria, bertaratzeko eta ikusteko mundutxoa. Eta aipatu nahiko nuke ere, egun hortan, Larrango udalerrik erabakita, egingo da Bailaran sektorean inkorporatu dienei, azkenek urtean inkorporatu dienei horrelako errekonozimentu bat edo. Eta, esaten duguna da, igandean ikusiko dena da, etorkizunari begiratako aktibitate bat. Nondik gatozen ongi dago egitea, baina batzuetan feriak eta asko oinarritzen dira zer izan garen hortan, ez? Gu hemen reibindikatzen duguna da zer izan nahi dugun, zer garen eta zer izango garen, ez? Eta ze gaztek instalatu diren, ze ariak dauden gaur egun, eta horre gazte asko zeuden ariak erosten, oso pozgarra izan zen hori, eta gaur egungo abeltzantza ikusteko aukera paregabea izango da. Hortzen, aukera hori, defendatzeko ezagit Maite hausegonentzaren lehen sektorea etorkizuneko sektore bat dela? Noski azkenean denok jaten dugu egunean 2, 3, 4, 5 aldiz, ez? Orduan nola, ez? Ni etorkizuna ikusten diot zaila, segurazki bai, baina denok ere bolondresa jartzen badugu eta interesa eta administrazio aldetik eta gogoa jartzen bada, eta guk ere erosketak egiterakoan horren konstientea baldin bagara, etorkizuna noski izan beharko dugula, ez? Bestela nola? Baitzoiekin utziko dugu gaurkoan, hementxen Maite
Lasarte Aslanako teknikaria, kontatzen pixkat nola funtzionatzen duen genomikaren historio guzti horiek, eta hori praktikara eramango dute, hain zuzen ere igandean, 40 ahari aski onak hor aztertu dituzte beren liburu honetan ikusteko zein diren egokienak nola baitere, eta bertan egonen dire, enkantean, gonbidea baitere hemendik, Xaloatik, bertaratzeko, igande horretan, eta antxen topatuko duzue, baitere Maite, mil esker, gure egoteagatik gaurko Maite. Zuei eskerrik asko lako gaiak ere Xaloa Telebistan agertzagatik, eta denak animatzen zaituzte, eta igandean aurritzen ikustela. Baita guk ere, hurrengo arte. Asteburuko eguraldia. Hortziralean gaur zaparradek jarraipena izanen dute eta temperatura apur bat jaitsiko da. Goizean zaparradak sarriago botako ditu eta mardulagoak izanen dira, eta batez ere Kantauri isurialdean botako baditu ere, Araba eta Nafarroa erdialdera arte iritsiko dira, baina tartekatuagoak eta ahulagoak izanen dira. Ipar-mendebaldeko haizea eta giroa freskoagoa izanen da, maksimoak 12-16 gradu artekoak izanen dira. Larun batean zaparradak tartekatuagoak izanen dira. Iparraldeko haizearekin itsasotik zaparradak sartuz jarraituko duten arren, eta lurraldearen ipar-ekialdean tarteka mardul bota badezake ere, batez ere Nafarroa ipar partean eta Lapurdin oro har euririk gabeko tarteak aurreko egunekoak baino luzeagoak izanen dira. Hegoaldera apenas iritsiko den tantarik. Haizea momentu batzuetan bizi xamar ibiliko da eta temperaturan ez da gora bera handirik espero. Eta igandean euri batez ere egunaren lehen partean eginen du. Aurreko egunetan bezala hodeigune trinkoak sartuko dira itsasaldetik eta zaparradak botako ditu tarteka batez ere Kantauri isurialdean. Arratsaldean zaparradak bakanagoak izanen dira, aterruneak luzatu eginen dira. Haizeak ipar-mendebaldetik joko du, baina baliteke temperatura maksimoak apur bat igotzea. Bueno, dakizunez hemen Xaloan ari gara egiten halako errepaso bat Nafarroako hautagai ezberdinak ezagutzen, bai erkidegoko hauteskundeetarako eta baita udal hauteskundeetarako, eta gaurkoan bertze gonbidatu bat dugu hementxen, kasu honetan Antxoango alkategaia izanen dena EH Bildu alderdiarekin. Marta Diez dugu gaurkoan hemen, beraz, lehenik eta behin, atxaldeo Marta eta mil esker hemen Xaloan gurekin egoteagatik. Arratsaldeon Gorka, zuei, eskerrak zuei, guri gonbidapen hau luzatzeagatik. Marta, egiten dugun saio hauetan, lehenik eta behin gustatzen zaigu pixkat pertsona bera norden ezagutzea, eta gero programan gehiago sakontzea, beraz, hortik hasiko naiz. Nor da Marta Diez? Printzipioz, bi gazteen ama naiz, Iruñan jaio nintzen orain dela 58 urte, baina nire gurasoak Erriberakoak dira. Beraz, zonalde hori bihotzean daramat. 2015-2019 legegintzaldian kultur zinegotzia izan nintzen, ere? Eta gaur egun, denda batean egiten dut lan eta sortzeneko koordinatzailea naiz. Eta izaeraren aldetik, pertsona empatikoa naiz, hurbila eta langilea. Hori dena, Marta, hemen Antxoinen izanen duguna alkategai EH Bilduren eskutik, aipatzen zigun, gainera lanean, de hecho, hortzen, dendatik bertatik ari zaigu solasean, Marta, beraz, hoitzen, langile bat dugu gaurkoan hemen. Marta, bai galdetu nahi dizun pixkat zu gehiago ezagutze aldera, ere, ez dakit, politikak, zer interes sortzen dizun, edo nolabait ere zer motibatzen dizun alkatetza horretara aurkezteko, ez? Zer deitzen dizu politikatik? Printzipioz, lehenik eta behin proposatu zidatenean, nuen berehalako erantzuna eman. Denbora hartu nuen erabaki hausnartzeko erabaki arduratsua delako. Baina, argi dago zinegotzi izan nintzenean oso epe ona izan zela, oso
oso oroipen onak ditu dela, epe horretatik, ikasketa handia izan zelako niretzako. Eta, bueno, pues ilusioz ekiten diot bideo honi. 1981an ere Rosalia Etxeberria izan zen Antsoaingo lehenengo alkatesa, eta niretzako ohore bat litzateke bere testigu hartzea, eta hurrengo hauteskundeetan hurrengo Antsoaingo alkatesa izatea. Antsoaingo biztanleriaren 50% baino gehiago emakumeak gara. Eta nire ordezkari sentitzea gustoko dut eta ilusio handia egingo litzateke. Ulertzen dut beraz, Marta, nolabait ere, bueno, erran dezakegu, feminismoak edo emakumeen figura hori balioesteak izanen duela seguraski zure, ez dakit, legegintzaldi horretan, erdigunea, emakumetasunarena nolabait ere, eta genero gauziak seguraski ere. Gero sartuko gara horretan edozu Marta gehiago, baino, hasteko sartzen bizkate programan, galdetu nahi nizun, Antsoain berazuk nola ikusten duzun, eta, ez dakit, aipatzen alko zenuen Marta, zein diren zuk Antsoainen ikusten dituzun arazo nagusiak? Antsoainen eta orokorrean, krisi klimatiko eta energetiko eta desoreka sozialak dira gaur egun eta hemendik aurrera aurre egin beharko diegun arazo nagusiak, ez? Eta orain aipatuko ditugu nahi badituzue, zeintzuk diren gure erronkak, etxebizitza adibidez, egongo da ere erdigunean. Antsoainen ez dugu lurzoru eraikigarririk. Beraz, bigarren eskuko etxebizitzaren prezioa eta alokairuen prezioa ikusita, gaia aztertzeko beharra dugu, ez? EH Bilduk Madrilen adostutako etxebizitzaren legearen aritik abiatuko gara, eta gai hau aztertuko dugu. Bai alokairu publikoaren poltsa eta etxebizitza modalitate berriak aztertu eta landuko ditugu. Antsoaingo gazteak eta, pertsonak biztanleak oroar Antsoainen nahi ditugulako, ez? Etxebizitzaren auzietako bat beraz, ez? Erdigunean izanen duzuena. Karo, aipatzen zenuen Marta, hor bilatu beharko duzuela, ez? Nola egin aurre gai honi, hain zuzen ere, erraten zenarako, ulertzen dut Antsoainen aukera bat ez delako etxebizitza gehiago eraikitzea, ez? Orduan, ulertzen dut, bilatu beharko dela, nolabait ere, etxe huts edo bigarren etxe bizitzak diren hoiek akasoz, ez dakit, nolabait ere hoien inguruan hausnartzea, edo alokairuarekin zerbait egitea, edo halako zerbait izan beharko da, ez? Bertze irten bide bat, nolabait ere. Hori, gure intentzioa da hori lantzea, aukerak ikustea, aukerak egon badaude, beste herrietan baditugu, aukera horiek ikusi ditugu, eta, gure herrira ekartzea eta biztanleriarekin batera hori hausnartzea eta konponbidea bilatzea, ez? Arazo horri. Eta ez soilik etxebizitzaren arazoari esaten genuen, ez? Larrialdi klimatikoa, krisi klimatikoa eta energetikoa hemen dugu, ez? Eta, guretzako erronka ekosoziala krisi klimatikoa eta energikoa biltzen duena da. Eta horretarako guk planteatzen duguna, EH Bilduk planteatzen duena da, komunitate energetiko lokalak sortzea, bai? Kontsumoa murriztu, energiaren produkzioa eta mugikortasun jasangarria helburu izango duena, bai? Eta horren aritik, beste mila proiektu aurrera emango ditugu, baina goraipatu nahiko genituzke igerileku eta kirol instalazioena adibidez, ez? Aspalditik daramagu gai honekin. Eta, argi dago pandemia gure bizitza geldiarazi zituela, baina ez soilik gure bizitza, baizik eta adibidez proiektu hau ere geldiarazi zuen. Hala ere udalak, inbertsioen plan zuzentzailea egin du, eta hori izango da, zehaztuko duena, hurrengo urteetan horiek eguneratu eta hobetzeko jarraituko dugun
gidoia edo, orain arte dugun plangintzari heltzeko, ez? EH Bildu Antsoainek nahi duena da, biztanleriarekin batera erabaki bat hartu, prozesu parte hartzaile eta erabakikor baten baitan. Beraz, honi ere helduko diogu denborarekin. Bestalde, Antsoainen ere badugu ezkaba eskola, sukaldea dugu, eta horri da sekulako altxorra. Guretzako tresna oso baliogarria izango da, eta hausnarketa bat egingo dugu erabilpenaren inguru, biztanleria ahulenentzako eta helduenentzako bazkaria prestatu ahal izateko. Eta epe ertainean izan daiteken proiektu bat da. Bestalde, parekidetasuna eta babes sozialaren mahaia. Mahaia sortuko dugu, ez? Non osatuko dute gizarte eta hezkuntza eragileek, osasun zerbitzuek, oinarrizko gizarte zerbitzuek eta udalak berak, ez? Eta bukatzeko, gure proiektuen artean sare komunitario berria eta zaintza eskola ere, ez? Sare komunitario eta zaintza eskola sustatzea leheneztuko dugu, eta sareak zaintzen dituztenak zaintzea. Beraz, ez soilik helduak zaintzea, baizik eta helduak zaintzen dituztena ere zaintzea. Eta horiek dira, beste askoren artean, goraipatu nahiko genituzkeen EH Bildu Antsoainek dituen proiektua. Hortzen, nolabait ere, programaren lerro nagusiak ez, ardatzak, nola ez, bertze 1001 gai daude, baina hortzen aipatu ditugu handana bat, etxebizitzaren kontua, ez, larrialdi klimatiko energetikoa, hortzen baita ere zaintzaren kontua, instalazioa, ez, polideportiboa, kirol instalazioa ere bai hortzen Antsoainen dugun kontua. Hortzen, Marta Diazen eta EH Bilduren proposamena, beti ere ikuspuntu sozial hori dutelarik, hori programa alde batetik, eta pixkat Marta elkarrizketan aurrera egitearren, gainera EH Bildu kasu honetan Antsoainen ez da izango nola erran hasi berri bat, ez? Zeren bi legegintzaldi izan ditu 8 urte. Beraz, bertan udaletxean, pixkat galdetu nahi nizun horren balorazioaz, Marta. Zertan uste duzu, ez dakit, asmatu dela edo zer ekarri dio udal honek Antsoaini uste duzu? Orain dela 2 legegintzaldietan hasi ginenean, zerotik hasten ginen eta inoiz ez zitzaigun gobernatzea tokatu eta zen hasiera erraza izan. Baina argi dago 8 urte hauek esperientzia izugarri izan direla, ikasketa izugarria, eta emaitza izugarriak ditugula, ez? Mahaiaren gainean jartzeko. Guk uste dugu, EH Bildu Antsoainek erakutsi du baduela gaitasuna kudeatzeko, bai ekonomiko eta bai sozialaren aldetik, ez? Eta adibide batzuk jarriko dizkizuet, pandemiaren kudeaketa, zen bat ere erraza izan, baina adinekoei zainketa berezi deiak eta jarraipena egin zitzaien, eta kaltetuenak izan ziren kolektibo batzu lagundu genituen ere, merkatariak, ostalariak, autonomoak edo enpresa txikiak, ez? Eta gaur egun ere ondorioak kudeatzen jarraitzen dugu. Bestalde, krisi energetikoaren dira, energiari bideratutako diru kopurua ere murriztu egin da, hainbat neurrien bitartez. Adibidez, Idakiko kaldera aldatu egin da, eta honek ekarri du 74.000 euroko aurrezpena. Herriko argiztapen elementuak ledera pasatu dira, eta horrek ekarriko du epe ertainean eta luzean aurrezpen handia ere. Eta nola ez aipatu Antsoainen zaintzen duen herria proiektua. Guretzako 2. legegintzaldi honetan izan den izar proiektu bat, ez? Herriko adineko pertsonei bideratuta.
bizitzako momenturen batean zaindu edo zainduak izan beharko gara. Beraz, diagnostiko eta prozesu parte hartzaile baten ondorioz sortutako proiektu hau aurrera eraman dugu, lokalak egokitu ditugu, eta lantalde motor administratibo anitza sortu dugu. Zerbitzu sozialen mankomunitatea, osasun etxea, osasun mentala etxea eta udaleko zerbitzu ezberdinak parte hartzen dutena. Proiektua martxan jarri da eta pizkanaka badoa. Bestalde ere, aparkalekuaren egoeraren harira, Iruñak sortu zuen egoerari erantzun azkar eta egoki bat eman diogula uste dugu. Bizilagunak espazio publikoa, merkatariak eta oinezkoak erdigunean jartzen duen erantzuna. Bai? Inbertsioak egin ditugu ere. 2.000 euro inguruko inbertsioak egin dira. Naiz eta, esan bezala, kudeaketa ekonomikoa ez da ere bat ere erraza izan, ez? Gaztendako kirolgune berria sortu dugu, eta Agenda 2030 proiektuan inbertsioak egin ditugu. Zuhaitzak eta kaleetan espazioa oinezkoentzat berreskuratu dugu. Hezkuntza alorrean ere haurreskola patioa berritu egin dugu, eta ezkaba eskola hobetzen jarraitu egin dugu ere. Memoria historikoan, adibidez, memoriaren ibilbidea proiektua aurrera atera dugu. Parke bati San Cristobal gotorlekuaren memoria izendatzea egin dugu, eta eskultura bat jarri dugu, eta 13 arrosa beste espazio bat sortu dugu ere. Eta bukatzeko, Euskara lerro berria ireki dugu bai aurreskolan eta bai musika eskolan. Beraz, pausoak eman ditugu, eta, nik uste pauso guzti hauek eta kudeaketa guzti hau oso abiapuntu honean jartzen gaituela hurrengo hauteskundeetara begira. Hortzen Martaren balorazio motzau, nolabait ere 8 urte horietan egin diren aurrera pauso goienak, kontu praktikoan dana bat, ikusten genuenez, baina Marta, baitere galdetu nahi zuen, hau akaso zailagoa da, zertan errango zenuen uste duzula bagian etzaretela hain zinibili edo zertan eginda akaso baitere utxen bat gobernu honetatik? Bai, EH Bildun eta gure ekintza politikoan ikuspegi globala eta arlo publikoaren defentsa lehentasun bezala dugu. Beraz, gobernuan zaudenean jendearen ikuspegi pertsonala kontutan izan da, agian batzutan ez dugu asmatu, argi dago. Hori esan da, erratuak ibiligarren gaietan, biztanleria jakinarazi egin digu, eta gu beti egon gara hitz egiteko eta entzunketa prozesu bati heltzeko prest. Bai? Legealdi honetan izan zuen bat, baina, erabakiak hausnartzeko, hitz egiteko eta bideratzeko aukera izan dugu. Eta gu beti aurkituko gaituzte prest, izan ditugun arazoak edo aurrera egiteko, hitz egin eta hausnarketa baten ondorioz, eta hori biztanleriarekin hurbiltasun horrekin egiten dugu. Horiek dira gure moduak. Hortzen balorazio txiki hau legegintzaldi honena, baitere, probak eta kontrak edo asmakuntzak eta batzutan baitere zailtasunak. Ikusten dena da, begiratzen badugu Marta panoramika, historikoa ikusten duguna da, EH Bildu indartzen joan den alderdi bat dela, baina alderantziz, badirudi PSN, pixkat gainberan etorri den alderdi bat dela, indar handikoa izan dena Antsoainen, baina azken urtetan ez dirudi hain ongi doanik edo halako aldaketa bat eman dela, PSNek pixet bera egin duela, eta EH Bilduk berriz gora. Ez dakit, Marta, badakit honek askorako ematen duela, baina zer da uste duzu
ez dakit, akatse egin dela edo zerk ekarri du PSN-eren gainbera hori Antsoainen? Gure herrian, Antsoain herria ezkertiak da. Gehienengo ezkerreko politikak babesten ditu. Egia da, PSOE egon zen urteetan alkatetzan, 2011-2015 legegintzaldia izan zela beraientzako azkena eta kudeaketa ekonomiko eta soziala makurra egin zutela. Gu eta gure bidaikideen arteko lana alkatetzan, herritarrei konfidantza eta zilegitasun handia ekarri dira. Gure lana balorean jarri da. Kudeaketa zuzena, zentzuduna eta entzunez egindako saria jasotzen ari gara, ez? Beraz, horrek PSOEren kaltetan doa. Gure eskaintza herri osoa du kontutan, eta gero eta ikuspegi zabalagoa dauka herritarrek. Marta, bukatzeko, aurten ere EH Bilduren alkatetza berrezarriko da Antsoainen? Herritarrek hurrengo hauteskundeetan erabakiko dute. Maiatzaren 28an herriak hitza hartuko du, beraien bozkaren bitartez. Nire esku baldin badago, nik jarraipena eman nahi diot gaur egungo alkatea Ander Oroz, egin duen, azken urteotan erakutsi duen apostu eta konpromesuari. Udaletxearen ateak ireki, pertsonei zuzenean arreta eman eta prozesu parte hartzaileak abiatzera. Gure esku baldin badago, hori mahaiaren gainean jarriko dugu. Bestalde, orain arte egindako kudeaketa hurrengo hauteskundetara begira abiapuntu ezin hoberenan jartzen gaitu, eta argi dugu, EH Bildu dagoen tokietan jendearen bizitza hobetu egiten dela, ez? Edozein kasutan, EH Bilduk bai Antsoainen, bai Nafarroan emaitza ezin hobeak izango dituguela uste dugu. Hortzen, Marta Diaz gaurkoan gurekin Antsoaingo EH Bilduren alkategaia eta balizko alkatea, badirudi gainera inkestek aukera hori, nahiko errealistatzat ematen dutela, beraz, akaso gaur ezagutu dugu, maiatzaren 28tik aitzinera, izanen dena alkate berria. Marta, eskerrik asko gaurkoan gurean egoteagatik, eta ea zer gertatzen den 28an. Mila esker, eskerrik asko zuei, eta nahi duzuenean hemen aurkituko gaituzue. Eskerrik asko. Zuei. Hauxen dena gaurko zortziral honetan magazinean eta aste honetan ere egin duguna. Astelehenean itzuliko gara berriro asteburu ona pasa eta astelehen arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.